Epa lagunok ongetorri Lasto Txapelen kanalera, ongetorri Jarreikson saio honetara, eta gaurkoan hasierako matalean azaldunen moduan, aurreko partiduan Magdalena Eriksson bota zuten eskalera, Pernil Harderek ezingo du jokatu eta beste jokalari batek ordezkatuko du. Horregatik Eriksson kanpora, estikoagatik Harder ere ez da konbokatuta joango kasu honetan, Mielderen gatik estiko baten gatik ustut hobeto egongo dela. Estiko Frogateko du Kankovic fisiko aldetik nahiko potente dagoelako. Eta ere jarriko dugu Musovic apur bat jokatu dezan. Eta ea zer modu funtzionatzen dugun gure bi jokalaririk onenari gabe kasu honetan Pernil Harder eta Magdalena Eriksson. Baita kapitainak ez honet. Lurra ari du horrelako zeo zer. Kontzentrazio, vale. Kirby aurrera, Samker barrura. Kontrazo perfecto, labortu, bi ikutu eta baloia barrura. Nahiago dut heldu gora alik eta paso gutxiago ematen.
tikitak egin baino. A ver, bueno. Erdira. Pasea goitik erdira. Eta Sankerrek barrura. Usten nuen gainera kale egingo zuela. Bigarrena. Bigarrena ez da. Bigarrena. Zentralen atzean eta Sanker horre bikainarekin barrura. Emma jai ez oso pozik. Eta hirugarrena. Abiadura da gure jokalarien gauzari garrantzitsuenak kasu honetan Frank Kirbyrekin. Ahora deseinak esen zuerez ere egin. Mointzartu ere ez gara egongo Eriksson eta Harderen gabe kalitate handia duten jokalari asko ditugu. Kankovic, Estikova. Agian Estikovarekin oso txartu joan da baloia. Baina beno, berdin da. Hayashi lesionatu da. Erdira, hirugarrena. Sankerren hirugarrena partidu honet. Wow. Hori egiten duen bakoitzen txundite egiten dauen, nik egin beharko izango banu. Osea, nire belaunak egingo luke, crack. Vale, botatzen dute kanpora. Hor, arazorik gabe. Carter. Eskerrak aukera hori ez duten baliatu.
Eta Reitenen gola. Partidu esan ez da gertu lehen daiziko zati honetan eta gertu nenean ja gola. Ez Cuthbert izan da kasu honetan. Jokalari eskoziarrak. Txantzin. Utze da bost, lehen daiziko zatia. Ongi. Agian behar baino gehiago arriskatu gara. Baina beno. Atzen aldean West Hamek utz Chelsea bost. Arsenal utz Manchester City bat, hori hona da guretzat. Eta jarraitu ezagun. Buganan Reiten Sanket Kampora. Bueno, jokaldia ona izan da. Bukatu behar da jokaldia horiek. Estikabaren gola. Zigarra da. Utze da zei. Sankerrek ere paseak ematen ditu. Bale, orain aldaketa batzuk. Kirby Puter jarriko dugu agian. Aurrerago. Eta erengo zongi hau darrela. Bueno, ratesainak ez gutxi egin dezake.
Ui. Agian bai, Uf, nahiko argia. Vale, meto orain ja. Jende kanpora. Perizengatik. Bueno, eta James eskerregal moduan. Ui. Vale. Vale, ez da ingertu joan baloia egizateko. Eta laugarren gola. Utzeta zazpi. Sanker gure kanguru nezka Australiarra delako, Ez gaizki pentsatu. Eta saldoak egiten ditulako, eta gian ere ukabilkadak. Orain bai, Reitenen gola. Fede izan du baloia bere ganatzeko eta gola. Gainera bere oin kaskarrarekin. Eta bosgarrena Pokerra edo esku osoa.
Leopolds Leminestikoa. Ui! Lutz eta bederatzi, partidu errezak azonet. Sanker 5 golekin, partiduko jokalaria. Beno lagunok, hau izan da dena, espero dut gustoko esan zaizuela, eta sailkapeneko ostean bukatutzat, Vale, 4 puntu atatzen dizkiogu Brightoni, eta 5 puntu Manchester City. Eta hurrengoan Liverpoolen kontrako partida izango dugu, eta horretan hor bai Magdalena Eriksson eta Bernard Harder bueltan izango ditugu, eta gainera urrengo partidua Liverpoolen kontraren partiduaren ostean Brightonen kontra, eta hori partidak erazten ditugu, gure errenta gure jarraitzaileen artean handiagotu izango dugu. Beraz, hau izan da dena, agur.